Donostiako Ano eta Zelaieko jarlekuen azpian egiazko Sina urrilana. Erreala klubeko kideak voluntario batzuekin ari dira lanean, 3 egunez ekarriak izan diren emaitzak bereizteko. Futbol elkarteak sekulako antolaketa plantan ezagri du Valentziako eskualdeko kaltetuen sustenguz. Hasi zan ostiralean jarri ginen martxan, materiala jasotzen. Real azkenen Gipuzkoako elkartearen bozera emateko bat denez, behar zunez. Bere instalakuntzak eskaini eta bere langileak ere hemen gaude lanean. Langile, sustengatzaile baita futbolariek ere eskukaldi bat emaiten dute. Nik uste danak zerbait egin dezakegula Valentzian dagoen jendearekin gabe eta hemen gaude danak. Gauza asko daude, arropa, janaria eta laguntza behar dugu dana ondo joateko. Elkartasun oldar izugarria hainbesteraino nun ezin duten emaitza gehiago jaso bertan momentukotz. Donostian bilketak beste hainbat tokitan antolatu dituzte baita ere, ala nola bide-bieta auzoko kafeuntan, Lorenak, esnea eta janaria ekarri du biktimentzat. Denei gertatu daiteke, azkenien pertsonak dira. Lehentasuna orain, garbik eta tresnak eskuratu. Rastrillos, ¿vale? Cubos, muy importante esto, se llama Aragán en castellano. Esto es una de las cosas que más nos piden, ¿vale? Esto es prioridad absoluta. La idea es llenar un camión solamente de esto. Anoetan, jadanik 5 kamioiek Valentziako eskualdeko bidea hartu dute, jakin iparaldean ere emaitza bilketak antolatuak direla, Baionan, Bidarten edota Getarin.